Fisikoki badaude rekuperatzen. Poliki-poliki, ba, beraien pixua irabazten, gorputzak martxan jartzen berriro, ezta? Psikologikoki oso ondo egon dira, hasierati bukaeraraino, orduan horrekin ez gara egon oso arduratuta, ze oso indartzuak daude buruz. Gero beste gauza bada utzi beharra uki dutela, eta karo, animikoki azkenean utzi beharra uki dute lortu gabe beraien reibindikazioak, printzipioz. Beste gauza batzu lortu dira, ezta? Ze herriak aktibatu dira, eta Euskal Herriari eman diote, hola ez, egin diogu bultzada bat bezala, eta gogoratu, bergogoratu presoak hor daudela eta jarraitu behar dugu lagunero egunero beraien gizaskubideak eskabideen alde borrokatzen, ezta? Arrazoi nagusia da dauzkatela bizi baldintza negargarri batzuk, ezta? Beraien eskubideak ez daude bermatuta inundik inora eta dituzte han zulo haietan sartuta inungo baldintza txukunik gabe eta ozer gauza egiten diete, ez diete usten patira taldea handian irteten, aislamintuan bizi dira, aislamintuan daramate lau urte eta gainera legeak penitenziarioak esaten du 14 egun egon daitezkela aislamientuan presoak, ez? Medida excepcional bezala. Eta hauek 4 urte daramatzate. Aislamientuan egotia dela oso bakartuak daude, 4 ordu bakarri dauzkate patioa, ez daukate aksesorik aktibitateetara, ez gimnasiora, ez eskulanetara, ez inundik inora, beste ezertara. Jan, afalduta denak txaboloan egin behar dute beraie bakartuak, ateratzen dituzte patioa bi edo hirunaka bakarrik. Eta beste hainbat, ez? Aislamentua impunitatea bezala. Oso kontrolatuta dute korreoa, liburuak, dena. Tentsioa, provokazioak, irainak, mehatxuak, danetarik jasaten dute kartzela horretan eta horregatik hasi ziren, ez? Gauza horiei pixka buelta ematearren. Baina bai sortu da hola dinamika bat, ba, karo, 13 preso zeuden borroka hasi zanean, Morón de la Fronterako kartzelan, orduan herri asko zeuden implikatuta, eta orduan mugitu da probintzia guztietatik eta herri askotatik, ezta? Eta erantzunakin bai gu familiarrak eta baita beraiek ere oso posi gaude. Ba, erantzuna zabala izan da, baina ikusten denez ez nahikoa, ikusten dugulako espetxetako gora aldatzeko goz, indar bakarra jendearen mobilizazioa eta erantzuna dela, baina ikusten dugu ez dela neko izan egoera aldatzeko, ez? Jendartak egin beharko luke bere buru ikusi aktibo bezala eta sinistu egoerak aldatu daitezkeela. Antolatuz eta borrokatuz kasu honetan espetxetako egoera posible delako aldatzea. Ba, zintzoa izateko ez nahikoa, iruditzen zait, erasoa horren handia izanik, eta ez da hori, ez da mugatzen Sevillan gertatzen ari den eskubide urraketara, baizik eta ikusten dugu involuzio prozesu batean gaudela, espetxetan, espetxe da beste frente bat estatuak erabiltzen duna, eta nik uste dut jendea, bueno, gaur ikusi da, gaurko mobilizazioan jende desente parte hartu dula, baina honek eskatzen du, irankurtasun bat, jendia eta bakoitza bere esparruan zabaldu hemen gertatzen ari dana, osea gure senideekin, gure lagunekin egiten ari direna eta ezin ditugu ahaztu, osea haiekin haiengatik eskatu behar geha eta haiekin kontatu behar dugu honi behin betiko irtenbidea emateko.